Progresio geometrikoetan, hainbat gairen batura egiterakoan, kasu berezi bat azaltzen zaigu. Arrazoia minus bat eta baten arteko balioren bat hartzen duenean, edo bestera batera esanda, R-ren balio absolutoa bat baino txikiagoa denean, esaterako, A segidaren arrazoia, 25-etik 5-era pasatzeko, zati 5 egiten dugu, hau da, bider 5-ena. 5-etik 1-era, bider 5-ena. 1-etik 0,2-era, bider 5-ena. Beraz, arrazoia 5-ena. B segidaren arrazoia, 8-tik minus 4-ra pasatzeko, zati 2 egiten dugu, baina zeinua aldatzen denez, zati minus 2 izan beharko litzateke. Biderkaketa eran, 8 bider minus erdia. Minus 4 bider minus erdia, 2. 2 bider minus erdia, minus 1. Eta horrela, urrenez urren. Beraz, R, kasu honetan, arrazoia negatiboa da, baina bi kasuetan, minus 1 eta 1-en artekoa. Ikusten duzuenez, gaiak txikiagotzen dijoaz, bi segidetan. Beraz, 0-rantz hurbilduz joango dira. Arrazoi horrengatik, progresioaren gai guztien batuketa egitea posible dugu. Hau da, progresioaren infinitu gairen batura, berdin, lehenengo gaia, zati, 1 ken arrazoia izango da. Eta formula honek, arrazoia positiboa edo negatiboa den kasuetarako balioko du. Kalkula dezagun beraz, gure bi segiden infinitu gairen edo gai guztien batura. A segida. Lehenengo gaia, 25 da. 1 ken arrazoia eta arrazoia 5-ena. Beraz, 25, zati, 1 ken 5-ena, 4 5-en. Eta kalkulagailuaren bidez kontu horiek egin ondoren, 31,25. Beraz, segida honen gai guztiak gehituko bagenitu, emaitza 31,25 izango litzateke. Goazen orain, B segidarekin gauza bera kalkulatzera, bere gai guztien batura. Lehenengo gaia 8 da. 1 ken R. R kasu honetan, arrazoia minus erdia. 8 zati, 1 ken erdia, 1 gehi erdia guztira, 3 erdi. Eta kontuak egin ondoren, 5,3 periodo. Hau da, 5,3. Orain, zuen kontura, C segidaren infinitu gaien batura kalkulatzea.